Bueno, bideo honetan azalduko dizuet pixka bat, orain arte eman duguna. Eta gure espazioan zer nolako osagaiak daude, nondik datozen eta bar. Orduan, hasteko, jakin behar dugu zer den Big Bangaren teoria. Big Bang, explosión grande, estanda handia. Orduan, jakin behar dugu, teoria horrek esaten duela, unibertsoaren sorrera, hodei bat estanda egiterakoan, materia guztiak zabaldu egin zirela unibertsoan, eta paso eman zion unibertsoaren sorrerari. Orduan, estanda erraldoi bat egon zela, eta unibertsoari sorrera eman ziola. Gero, unibertsoa zer da? Unibertsoa da guztia, espazioan existitzen den guztia. Galaxiak, planetak, izarrak, guztiak. Orduan, galaxien multzoa da. Zergatik, unibertsoaren barruan galaxiak daude. Eta galaxiak dira, eta galaxien barruan hainbat osagai. Izarrak, gasak, planetak, sateliteak, asteroideak, eta bar. Eta osagai hauen multzoa galaxiak dira. Gero, galaxia baten barruan zer aurkitu ditzakegu? Gauza erraldoienak izarrak dira normalean, normalean dira, gasesko esfera erraldoiak, bero asko dutenak, eta beroa eta argia ematen dutenak. Adibidez, eguzkia. Gero, izarrak eta gero, galaxia baten barruan aurkitzen ditugun osagai nagusienak planetak dira. Gure eguzki sisteman adibidez, bederatzi planetaz da. Gero, hori eta gero, sateliteak ere normalean planetak baino txikiagoak direla, eta planeta bateren inguruan daudela biraka. Adibidez, ilargia. Eta azkenik, asteroideak eta kometak. Horiek espazioan zehar daude, sakabanaturik, eta normalean sateliteetan eta planetetan estanda egiten dutela. Orduan, goaz, pixka bat, kokatzera gure burua. Guk, edo gure planeta, lurra da, ez da? Lurra, non dago? Galaxia batean. Galaxia hori, esne bidea deitzen diogu, Via Láctea. Baina, esne bide horretan, sistema bat dago, eguzki sistema. Zergatik? Planeta guztiak, eguzki baten inguruan, izar baten inguruan, biraka dabiltzatelako, bale? Orduan, gure galaxia esne bidea deitzen da, eta esne bide horretan eguzki sistema bat dago. Esan dudan bezala, esne bidean, danaren epizentrua edo, eguzkia da, eta horren inguruan planeta ezberdinak ditugu. Eta, honekin batera, gure planetaren inguruan, satelite bat dugu, ilargia deitzen dena, eta gure lurraren inguruan biraka dabiltzala denbora osoan. Guk eguzkiaren inguruan biratzen dugun bezala. Lurra eguzkiaren inguruan biratzen duen bezala. Eta honekin batera ere lurrak askotan jasotzen ditu asteroideak, direla harriz osaturiko eta bero handia dituzten gorputxak, eta normalean lurran sartzen direnean, edo desegiten dira atmosferan, edo meteoritoak bezala sartzen dira. Eta gero kontran kometak ditugu. Kometak dira hautsez, polvo, osaturiko hautsez eta izotzaz, eta hielos, osaturiko fenomenoak. Eta normalean izatxa dute, eta ikusten dira izarrekin eta holan, zeruan nahiko despejatuta dagoenean. Eta gutxi gora bera, nik uste dut, hau jakinda, orain arte emandako guztia argi gelditzen dela.